Kaixo, ongi etorri. Ongi etorri telebista, berria telebistaren saio berezi honetara. M19a dela eta saio berezi bat antolatu berria telebistan. Aztertu nahi dugulako Euskal Herriko hainbat herritan da hainbat baliaratan emandako egindako herrigalteketak, herrigalteketa horien emaitzak eta ze ondorio izan ditzaketen. Eta hartarako bi analista luxuzko konbiatu ditu berriako egoitza zentralera. Egoitza zentrala utzi dago gaur igandean alako, eta orduan oso jende oso lankide gutxari dira lanean. Eta ikusiko zuen nola dagoen utxamar, baina ongi etorri biak. Eskerrik asko. Epaile magistratua eta lan arloko aretoko lehendakaria EAEko auzetegi nagusiko nagusia. Bai, duzu xamarra, baina la. Ongi etorri, eskerrik asko etortzeatik. Zuei. Eta Larraitz Zubeldia, gure esku dago taldeko zuzendaritza, idazkaritza taldeko kide. Bai, kide bat, bueno, gure esku dago beste kidetako bat. Bakizu dut eskontekoetan badabitz bat beti esaten dena balorazio. Bai, hori da. Balorazio iritzia edo iradokizuna. Nola ikusi duzu horren hartzak eguna, emaitzak iristen ari dira, badira behin-behinako emaitza hotzu gozko, ez dago behin-betirako, nez eta herri batzuten badauden. Bai. Nola ikusten zu gure esku dagoko kidea zaren aldetik? Eta jendeen aurpegi ikuste besteik etzion, jendeketenak irriparrea zeuketen, gauzak ondo indianan seinale zan baita, seriotasun bat baita adierazten zuten, eta ba hoixen. Garbine, zu Tolosan izan zara? Ibili zara eman duzu zure ingurutxo eman duzu Tolosan, nola ikusten zu? Zegire ikusten zu Tolosan? Bueno, nijo naiz bota ematea oso goiz. Atera naiz ibiltzea eta oso goiz jun naiz. Baina, bueno, nire inguruan egun politia izan da, egun interesgarria, ez da. Nik ustez bazola emozio puntxu bat ere, azkenean nik bota eman dudanean, bueno, hola, herriparrez eta, baina gero pentsatu dut, ze nolako une garrantzitsua zen, azkenean nire bizitza osoan ez dut horrelako aukerarik izan, horrelako galdera bati erantzuteko aukerarik izan eta iruditu zait oso egun politia zala eta gero eztabaida juridiko politia planteatzen du baita ere eskubidearen inguruan, ez da? Nondik datorzen eskubideak edo aitortu behar zaizkigun edo berezkoak ditugun eta bat, bueno, gauza politia da. Legea eta legipitan betaren arteko ere bai, eta bueno, politia denez. Bai, oso politia da. Zuko ere galdera bat erantzuteko aukera izan duzu, baina horri batzutan errenterin bi galdera izan dira. Gero jardungo dugu galderen pluraltasun edo horren inguruan edo izan diren galdera esku izan dira, baina batzutan batez bi. Batu izan dute bi iteko. Bai, nik uste torre aberastasuna antzematen da, ez da, nik uste hori ere garrantzitsua da, hau ez zegoen nola baite, hau ez da muntai bat izan. Hau eginda herri-zerri jendearen partaidetzaren bitartez eta hori ere oso garrantzitsua da. Hori dago gure esku dagoren oinarrian eta nik uste dut hori ere azpimarratu eta jarraitu behar dela sustatzen, ez da, nik uste, hori ere importantea da. Lerraiz, zer bilatzen dute bereziki herri galdeketa hauek oraingo fase honetan. Ez gaude ez Euskal Herri independente baten atarin, eta ematen du luze joko dure, baina zer da bereziki bilatzen dena, eta zer ez den bilatu behar, zer ez zailen eskatu behar, ariketa hauei. Ezkenean saiatzen dena da, bueno, protokoloan ondo dakizuen bezala, hiru fase daude, lehen fase izango litzeke sinadura bilketa hori, eta sinadura bilketa hortan, bueno, pixka da borondate hori bildu, ja galdeketa prozesu hori abitzeko. Behin ja hori bilduta, ja galderan fase hori sartzen da, eta hor sartzen da korapilok hor datozte, galdera adoste hortan datozte, eta izkenen galdera horrek aldi bere nahi du izan, aterki zabal bat, norbera bere toki izan dezan baita galdera hor, eta hor datorre aniztasun hori eskualde bakoitzak erabakitzen du ze lanketain bere testu ingurun arabera. Tolosaldeak eta iazko eskualdek erabaki zuten galdera batekin joango ziela, aurretik metodologia bat eta prozesu bat parte hartzaile baten galdera hori adosten zen, baina adibidez Oarsoaldeko kasun, lau herri oso desberdinak izanik eta Pasaia bertan ebai, nahiz eta galdera bera jun Pasaia bezala, lanketare bai, Pasaido niman ebat edo trintxerpe bat edo oso testingu desberdinen bizidea. Orduan, hone daukena beharazgarritasuna hori da, desberdinen arteko adostasun hori, lortze hori, eta horrek bide ematen du galdera adoste horrek. Garbine, ez zailo eskatu behar galdeketa honi?
ze ondorioren bila ez da joan behar galdeketa honetan, eta zentzu dira galdeketa honen, galdeketa hauen ariketaren, behiz hau zean baitzak, ariketaren zein da funtzioa, zerratik egiten diren hauek jakinda ez, egoera politikoa hori indik ez daula. Bai, bueno, ez zailo eskatu behar, adibidez, parte hartzearen inguruan ez zailo gehiegi eskatu behar. Batez ere, izan dalako, herri mugimendu intzipientea edo hasierakoa oraindik, ez da? Naiz eta ja urte batzu damazkien mugimenduak, nik uste dut oraindik hasiera batean gaudela, eta beraz horri errepatu behar zaio kontu handiz. Eta zergatik da, alere zergatik da oso garrantzitsua lehen esaten ari nintzen arengatik, ez da? Eskubideak, galdetu behar dugu eskubideen inguruan, badauzkagu, berez, eskubideak edo eskubideak aitortu behar zaizkigu, eta nik uste dut kasu honetan harri dago eskubide hau ez daukagula aitortuta, espreski testu, lege testutan, eta baina alere nik uste, guk uste dugu badaukagula eskubide hori. Eta hor du nola gauzatzen da eskubide hori, ba, gauzatzen da inzuzen ere egikarituz edo erabiliz. Eta gaur nik uste izan dela horregatikan oso importantea, eskubide hori erabili, eta gauzatu egin degulako. Mm-hmm. Beraz, esan nahi du, eskubide hori badaukagula, gurea dela. Beste kontu bat izango da, etorkizunean, bai, etorkizun orida, laburrean, nola gauzatzen den, serio esan nahi dut, balio legala izateko. Ezan, ez du eskubideak irabazin litezkela? Bai, nik uste dut eskubideak... Dikotomia horretan aitortu... Eskubideak badauzkagu, baina gero, nola baitere, adierazi behar dugu, badauzkagula, horiek erabiliz. Eta nik uste dut gaur hori egin degula. Mm-hmm. Erabiltzeko eskubidea izan da... Markatu. Adibidez, galdera adoste fase horretaz, zertako horren garrantzi ere bai, bide batez baita, galdera adoste horietan ebai saio batzu formakuntzazko izaten die. Eta igual ez gaude ohituta termino hauetan hitzeiten edo ni bintzatez, eta ni guztiontan bide ematen dit hori ikasteko ere bai, ba, zergatik buru jabe, o herritarra edo euskal herri, eta horko aniztasun horiek, eta gero hor, autua, ba, herri bakoitzak edo eskualde bakoitzak egiten du, baina horre bai jazten goaz termino horietan, eta nik iaz ikaragarrizko privilegioa izan nuen, justu batzorde, hainbeste batzorde horietako batzordeko entzule gisa egon nintzen, dinamizatzaile, eta niretzako oso aberasgarri izan zenetako prozesu bat izan zen, saio desberdinak izan zian, eta izkenen jazten zoaz, eta ba, datorren galdera hortako ere bai, ba, eztabaida hori ere bai sortu egin da, eztabaida elkarrizketak, eta gune eroso horiek bai sortu egin dira, eta lasai errespetuzko hitzekia entzun, nire iritzia azaldu, eta igual ez gaudenak horren beste oituak olako gauzetan, eta... Normalean herritarrok ez gea protagonistak, ez da? Herritarrok gea bakarrik, ba, bueno, une batean parte hartzen duguna, oke, ba, botoa ematen, bozka ematen, eda. Baina, kasu honetan, ikuste, desberdina dela, prozesu luzea da, eta oso prozesu parte hartzailea, non guk hartzen dugu protagonismoa. Noraino, ba, hain zuzen ere, galdera erabakitzaraino, adibidez, ez da? Eta nik uste dut horrek egiten duena da, sendotu benetan mugimendua, sendotu aldarrikapen hau, eta bueno, nik uste dut... Ba, eta izkenen herritarrak beak jabetzen denen berea dela hori, orduan, sinismen hori, eta orduan, bueno, bidea hau da, bagoaz, pixkanaka, eta, bueno, ematen dian pausoke bai aurrerantz izan daia. Batzuntzako txikik ahondik izango di hori aizkenen bakoitzak, baina ematen dan guzti hori aurreraka doa, orduan lanketa hortan. Ba. Zer esako zinekete errekaldek eta hauek, errekaldeketan inguruan dagoen prozesu guzti hau, abertzaleen arteko kontua dela esaten dizuetan. Zer erantzun emango zinekete? Hau abertzaleen kontua da, gaur abertzaleen festa bat izan da, eta bere buru abertzaletzat, jotzen ez dutenak, horri zutxan nahi parte hartu dutek guztik abertzale dienek, baina ez dut, simplifikatzeko. Ez dut uste planteamendu horrelakoa izan danik, baina nik uste horrela hartu dana. Baina kritika hori askotan. Bai, baina, eta, a ber, hartzen baitugu gero parte hartzaren datuak, eta gero emaitzen datuak, nik uste argi egongo dela hori ez da. Alere, bueno, nik ez dut uste kontua horrela danik, baina nik uste dut orokorrean horrela hartu dela.
zoritxarrez, zoritxarrez. Eta nahi gustatuko litzaidake, gaur parte hartzea askoz handiago izatea, naiz eta gehienek, edo naiz eta nola baita esateko, gaurko konsulta galdu. Eta nik uste importantea zala parte hartzea, bueno. Nola motibuletu litezke gizarte taldoia, talde handia direnak? Zekaur amaitzak eguzko zitu amaitzak, baina amaitzak eguzita ere ezabertzalek ere, ezabertzale jende batek, normalean abertzale bozkatzen duen, altuzkunde arautuetan, abertzale bozkatzen duen jende talde batek ez dupot parte hartu. Ez hori nola motibatu alde batetik, harik eta bere iteko, bere buru abertzale jotzen zutenak, eta nire irutza egiten hau dela denbora orgia nazionalista bat, behin buruzagi sozialistate izan zuen bezala, eta baita ere, normalean bota abertzale ematen dutenak, eta gaur emaitzak erakusten dutenez, egon ez direna. Nola motibatu liteke horre jende ezberdinak gauza batean parte hartzeko, ze prinsipiotan oinarrituta? Hore, prinsipio ezkenen demokrazia da, baina garbi dauna da, adidez, horeretan bertan da, bueno, hori ikusiko deu, bati igual daukan lortu duen emaitza esatea oso bajua da, baina horretan ikaragarrizko lanketa egin dute, sentsibilizazio desberdinetan biltzeko, eta igual gaurko emaitzek ez dute hori derazten, baina epe luze baten emaitzak emango ditu guzti horren. Ezkenen bidea da hemen, eta pixkana nein berdian bidea da, orduan, babai, eta gaur egarbi dago, abertzale dianake ez diajun, eta ba, bueno, guk hor seriotasun bat adierazten dugu badaukeula, eta hori gehiago adierazten, bon, gehiago, edo, bueno, zilegitasun hori nik usten dut prozesu serio honekin, ba, lortzen dala, baina hor lanketa badaukeu baita, zerbait serioa egiten egia, gaur adibidez, begiralen tarten zeuden Elaine, Eskoziako eneska bat, hango prozesuk eta baita jarraitzen ditunak, eta gero baita Ernest Maragall eukideu, eta beraiek harritxuta zeuden zer nolako zur seriotasunakin, bai, eta hori ez dut, eta Bolondres jendea zana, oso esaten zut da, bai, harritxuta zeuden aina izan gehan hautezgune guztitan, eta ba, arazo keon dia, arazo hien nolak udeatzeko gai izan dan baita, eta beraieko oso kontentu jundia, bai. Arazo gehiagetuzu, goizean izan da, arazo teknikoa, bai, hori da. Nik erdin barometan izan dut, hau Putinen erazo bat izango da, seguro, zerrein arazo guzti Putinen adira, ez izan da, zehazki? Ez, ja, pixkat izan da, datu basen arazo tekniko bat izan da, bai, momentu larritxu geha, ba, uste zana, ba, seitzun konponduko zana, ba, izkenen uste, baina pixkat gehiago luzatu da. Bai, bideratu da, hori da, bideratu da, eta hori momentu ne bai erantzuna ematen jakintzaio, eta zuzendu da, eta aurra. Erri, ez esan konzionek nahi petu den bi multzo desberren noiek, biak eramateko ariketa berbera itea, komplikatu adena, eta hori bi multzo desberren dienak, eta biekin berruta ariketa berbera, zertan oinarrituta animatu zen itzak. Eber, ez dizut errapatu galdera, Martxelo. Dauko ebai petu ditugu lehenago, ez? Abertzale ez direnak, ez dute, ez dira partartu batzuk, eta gero abertzale bozkatzen ez duten askoren ustez, ba, egon litekalako, bueno, hau abertzalean festara da. Bi multzo desberren dienak, bai, bueno, nik uste, alde batetik... Nola biak animatu ariketa beraitea? Bueno, alde batetik, argi dago, multzo horiek, behintzat, abertzalen multzoak ez duela erantzun berba da, ez dakit, espero zan moduan, edo behintzat, edo eskatze, eskatu behar zan moduan, ez da, ez dakit, horre alderdiek zer egin duten, nola jokatu duten, baina argi dago, boto abertzalea ez dala gaur gauzatu bozketa honetan, ez da parte hartzaren aldetik behintzat. Eta bestalde, abertzalek ez dienake, nik uste dut, bueno, ez da egite, demokraziari errespetu gutxi dioten, edo demokraziaren ganez duten sinisten, bueno, nik uste eta udala baita ere planteamendu politiko sakona, eta hor planto egin dute batzuk argi dago. Aleren iruditzen zait oso garrantzitsua dela baita ere gaurkoa, gaurko emaitzak garrantzitsuak direla, aurrerantzean burujabetasunari buruz, edo subiranotasunari buruz, edo autogobernuari buruz,
hitz egingo da prozesua zen eta prozesu politikoa erakunde politikoetan dago dagoeneko eta bueno horren inguruan ere nik uste dut planteamendu garbi bat egin beharko dela ezta eta gaurko saioa gaurko gaurko ez dakit esan esperimentua eta esperimentua izan da baina baita ere izan da gauza serioa, bueno, nik uste dut hor eragina izan behar duela, ezta? Gaurkoak. Nik abertzalek ez dienei, ez dienik nire buruare ez da eta abertzaletzat jotzen, ez da nahi. Horretu izan ez direnak partartuten. Fin, ez da egit, ba, gauza handia izango litzake baita ere ez esatea, ez da ez dut, Euskal Estatu buru jabe baten herritarra izan nahi dut izan estatu buru jabe edo ez buru jabe, bueno, espainola edo frantziarra edo, bueno, ba, hoi esatea ere nik uste eta aberasgarria izango zala, baina, bueno, batzuk edo askok ez dute horrelako dik egin nahi izan ez da. Bai, eta... Datazek gaurko, zabez, bueno, gaur, oitamoz herri zeuden deituta, bai. Denetara 100 bat maiz zeuden jarrita, Tolosaldean 28 herri, Oarsoaldean 4 herri, Errenteria, Leza, Pasaia eta Oiartzun, eta Arrani, Astigarraga eta Larrabetzu. Hori izan dira gaur herri galdeketa zeuzkatanak, ez? Lehen nagotik ondira Goierri, dira Goien, Azpeitia, bueno, alako asko izan dira. Galderin inguran, zuk, laburra albalin bat esplikatu duzu, nola iten den galdera bat osatzeko alegin hori, zein metodologia izan duzu hau antolatuta dola daudelako bai, ikastaro batzu daude, bisatola... Bai, metodologik bai desberdinak izan dira erabili dianak, ezkenen, bueno, begokitu inbarra daukezu tal, nik iaz bizinuna izan zana Goierrin eta igual pixkat eredu bezalare bai nahi izan gendu, baina konturatu ge, igual pixkat komplikature bai egin eula, bazen luzatu egiten zanbait, saioa, baina adibidez, eta Tolosaldean aurten bai hola egin da, lehenik eta behin Tolosaldean bildu zean, ba, 150 bat lagun, Beotibarreko frontoian, ba, dinamika egiten, ba, bueno, ezkenen ba, bost ardatzen ingurun, lehenengo sujetuaren ingurun, ba, herritarra izan behar duen, Euskal Herria izan behar duen, eta ardatza horiek gero ere bai hor beldur batzuketare bai azaltzen dira, ba, ez gaudea mentenok, eta bestelako, bueno, ba, dauzko motxia horiek eta ere bai, guzti horiek bai azaltzen doaz, gero objektua bera ere bai, eta bai, aizkenen nik iaz ikusen un prozesu hortan hiru etapa desberdin ikusten dira, lehenengo hartzen dana ardura, galdera adostu behar dugu, eta ardura hori hartzen da, gero zurrunbilon sartzen geha, ba, nik Euskal Herri esaten dut, bai. Galderaren adoste hori zerratik dago parte hartzen duten alderdi politikoen arteko liteke, bueno, nahi galdera hau ezaitero zoaiten, hau bai, eta zerratik ematen du horren komplikatuak galdera bakar bat erabiltzea herri galdeketa guztietan, galdeta guztietan filosofia bera dutzean, zelzen litezke galdera batzuk adera zen dute bestatzu baino gehiago, independiente buru jabe hor ematen du badola terminologi zabat, arazo bat, terminologia adosteko arazo bat, hori alderdi politikoen adostasuna bilatu nahi delako da, edo... Ez, ikusten dut beraien, osea, prozesu berak esaten dut, bueno, nahiago dugu, ba, buru jabe, ba, irikiagoa bezala dalako, eta, bueno, iruitzen dalako, ba, hor igual, kabida gehiolki dakela, jendek, independente hitza azalduta, ba batzu jungo zaizkizu, eta bestean independentea hitza ez zaizulako azaltzen, ez zaizkizu jungo, orduan, hor korapillo daude, aldi bere baita, ez da bai da jartza da mai ingurune, bai, ba, edo zein afal ondoren, o bazkalo osteko, ez da bai da, eta bain urte batzuk, ba, ez genden oituta gai hau eta zitzeken, orain hitzen nintzen da, eta aizkenen pixkat hori bultzatzen do baita guzti honek, Errepublika, Estatu, ba, Errepublika hitza azaldu, ba, sentsibilizazio bat igual bildu nahi dezulako azaltzen da galderan, eta... Gatozean galdera eta bat, Tolosaldean galdera izan da, nahi alduzu Euskal Estatu buru jabe bateko herritarra izan. Hor galdera egiten zaio, herritarrari, zuk izan nahi alduzu, eta gero markoa adierazan da ez, nahi alduzu. Hernanin, nahi alduzu Euskal Herria Errepublika buru jabea eta independente izatea, baina kaso horretan, zuk da nahi duzuna, baina gero sujetua izango dena, izango da Euskal Herria. Astigarragan,
Nahi alduzu da Republika buru jabe kandidatu hori galdera bera da, errenderian zauden bi galdera, bat ez bi. Aurrenekoan, ados zaude Euskal Republika buru jabe bat eratxarekin, horra Republika da, eta gero, aurreko erantzula bai eskoalin bada, ados zaude independentea izatarekin, eta gero bazukan, oiazun daukan nahi alduzu Euskal Estatu bateko erretarra izan. Horrega didez, ja, bai, Tolosakoa, Oiartzungoa eta Larrabetzukoak ziren oso antzekoak. Nahi atentzio handit kasu batzutan sujetoa da. Bai, da, zuk izan nahi alduzu erretarra, eta bestean, zu nahi alduzu Euskal Herria izatea. Horren atzean, gehiek espekulatza da, pentsatxo alitezkela bi filosofi, zeinek gehiago izan zekai filosofi politikoan zartzez, zein izango den prozesu antan sujetua eta Republika horren mesedetan dago erretarra, Republika dago erretarraren mesedetan urruti eta igandu gaua izateko gehiagin lehatzea da historio. Ez nik uste prozesu desberdinak izan direla, eta nik uste adibidez Tolosan, Larrabetzun eta Oiartzunen egindako galderak non erritarra jartzezan erdian edo sujetoa, ez da zuk nahi aldezu izan, izan nahi aldezu estatu, ja buru jabe edo ez dakit zer, eren erritarra izan, nik uste zuhurtzia ondigoko galdera izan dela, ez da, ez da arean go joan, ez du definitu zen olako estatua nahi duen, ez du Euskal Herria ere aipatzen, Euskal Estatu esaten da, batu Euskal Selekzioa izendatzeko zen olako, bueno, nik uste eta hortik doala, ez da? Azkenen Euskal Estatu aipatzen da, beste galdera batzutan Euskal Herria, pero Euskal Herria buru jabe bakarrek edo Euskal Herria buru jabe eta independentea, nik uste horrek gehiegi behar bada komplikatzen duela gauza momentu honetan, baina egia da, nik behintzat espero dudala, laster batean, galdera adostu bat izan barko degula. Ikusten duzulako referendum legala Leicester, horretu izan duzu, Leicester batean. Takit ikusten dudan, baina eskatzeko moduan ikusten dut. Galdera komplikatzen ezita, gogoratzen nahi, zorren dela aztea batzu, Tolosako leidorren izan zela gure esku dago kontalatuteko main guru bat, zeuden alderdi politiko horrezkaria, gero zuzen den, eta gero zenbait ere Bernardo Atxagatatzur. Horzen zenun, zure ustez jarri behar zela buru jabe. Euskal Herria buru jabe, eta gero izanen duzu erritar buru jabe. Azaldu guzu hori zuk hori duzun. Bai, hemen galdetzen da, dibes Tolosan galdetzen zen, nahi aldezu Euskal Estatu buru jabe bateko erritarra izan, eta nik esaten nun hor gehitu nirek, nik aukera izan, bueno, ez du parte hartu, ezin izan dudalako, baina beste nik esan genuen, nahi aldezu Euskal Estatu buru jabe bateko erritar buru jabea izan, nik uste dut horra azpimarratu behar zela bi buru jabetasuna, ez da, personarena, erritarrarena, eta baita ere, Euskal Herriarena edo herriarena, nik hori azpimarratuko nuke, netzako personaren buru jabetasuna oso importantea da, norberarena. Eta, bueno, badakit galdera hori egiterakoan eta batez ere gaur erantzuterakoan buru jabetasun hori praktika jartzen dela, baina alere, eusio galdetu nahi duzun, jarriko nuke hori ere. Harik eta hauek persona buru jabeago egiten gaituzte, ez bakarrik multzo bateko kide izan da bizek eta persona aldetik. Netzako, bai pertsona bezala, zena izkenen gauzatu ditzen den nik bezala eta gero kolektibo bezala ere bai. Bai, nik ados nahu bidurronekin. Eta Garbinek aurreratu duen Leicester baten galdera bakar bat asko gelditzen dira, herri galdek eta asko gelditzen dira hendik egiteko, uste duzu... Hani bai, nix niztutan nahu. Ez izan ditekera galdera bakartxo bat, edo hemen zeituko dugu urrengo fase honetan, herri galdeketan fase honetan zeituko dugu galderan. Ez, nik usten dut, oandikan herri galdeketa hauetan bere prozesua emango do eta antzera jarraituko dola. Bintzat oain 2017an ala ikusten da bintzat, eta nik usten dut aurrera behidare bai oandikan. Oain, nik ebai bigarren galdera hori datorrenen. Bigarren buru jabetasun hori ere, guztan zaizu. Ez, bigarren galdera hori okorra datorrenen hor bakarra. Eragin egala izan. Ez du oso prozesu zori emango. Oie, bueno, aitzike bat, honik lehen aipatu dena. Guzti honekin ez da bai da hori... Eta ikasteko, bai, bai, bai. Epatuzuna da ikasiten dela gauza honbite. Bai, zen galdu eken ga izkenen... Boni bintzat. Ez, baina oso harik eta politxada. Eta bat galdetu lezake...
gure esku dagoko eta errekalteketa hauetan beti ateratzen dena eta beti presenta gertzen da albistegietan, aurreko honetan, aurrengo honetan da Angelo Jarbide. Eta Angelo Jarbide ez dugu honetan hemen ikusi, ez dalako Euskal Herrin, honek ere buru jabetza auker ariketatzen gozun, da erabaki dute Argentinara joatea. Argentinan dago Angelo Jarbide, bakarrik Angelo Jarbide, berekin batera joan da Jon Olano, etxe honetako kazetaria, webguneako kazetaria, bestela hemen gozena karko ben gurekin lan egiten, eta bideoak prestatu dute Angelo Jarbidekin. Beraz, Lara Madina Baitia, gure webguneko arduraduna. Jartzen dan, nola hiru faseak gure esku dago gaipatu zirun hiru faseak, zeak praktikara eramaten dian, ehundu, herriz herri, borondateak ehundu, adostu, adostasunen kultura jorratuz, prozesuak eta galderak adostu, akordioratara iritsi, kultura hori barneratu, hor batzen gea, hor ezagutzen gea, eta azkenen erabaki gure esku dago etzarako sortu aldarrikatzeko, baizik aldarrikatzetik gauzatzerako transizioen gozon herri dinamika bezala determinazio guztiarekin. Gaur, gure balorazio ondina, eta gaur, zesanik ez, hemendik Argentinatik, Buenos Airesetik, laurak baten ondago berrogearen urte urrenetik, Euskal Komunidadetik, perspektiba ondatik, sartu gabe, euneko zenbatekoa dan baloratu baino, perspektiba politiko eta historiko batetik asko baloratzekoa da, asko poztekoa da Euskal Herrin martxan jarrita dagoen prozesu, eztabaida prozesu hau ikusteaz da. Niretzako zoriondu bestek ez daukete eikeik eta asko benetan betetzen nauna da, hau gaur ez da ezer bukatzen, baizik gaur hasi egin dela eskualdoitan, eta datozen horatok asko ze garrantzitsuko izango dira, ezta? Eta horko ezinbesteko motorra, ezinbesteko gasolina motorroi martxan jartzeko gutako bakoitza dira. Zu zara, denagia beharrezko. Hori da, nik uste dut prozesu honetako muina, ez? Ikusle izatetik protagonista izatera pasatzera, jauzi hori egitea da prozesu honen mamia. Bueno, hauxe da, Angelo Jarbidek Argentinatik indigun balorazioa, beti bezain sutsu eta gartxu bere eta optimista bere balorazioetan, holako dozen ardiatekin segura hostuko genuke laskar galera eta baitare errefendu bueno, ofizial egiteko kras. Bueno, etorrez ez dugu bazko maitza batzuk, Tolosako gizatu bauzkagu, behin betiko adina Tolosan, Tolosan partartzea eguneko 26,0 bateko izan da, boto eman dutenen arten, eguneko 26 horren barruan, baiezkoak 96 eman du, ia eguneko euna, ezezko eguneko bia, eta zuria bata, balio gabe 0,2. Horretan edo, lehen garbina izan du bezala, falta direla ezezko asko ez, falta direla ezezko mandeluketen asko eta baiezko ere bai, baina... Gutxi bat dira ere, azpimarratzekoa da, eguneko... Nola balatzen duzu Tolosarra izan da, nola balatzen duzu Tolosak eguneko 26 ematen? Bueno, ba, leheno esan dut, ez da, nik behar bada espero nun... Bueno, abadakiz herri mugimendua da, herritar mugimendua, baina ere horrelakoetan espero nuen hainbat alderdik behar bada zainplikazio gehiago giko zutela, ba, ez da gita, ba, EAJ, EH Bildu eta Podemos bera ere bai, ez da, Podemos elkarrekin, Podemos biak, bueno, Podemos eta Ezker Batua, nik uste, eta azkenean danak iruak da... Horrentzik uste nire gara Tolosan bozka maten aurreko alkatea, eta horrengo... Baita, horrengo, bai, direte. Hau egere Tolosako bi anai, oso telebizioa biak, Kike amonarretze... Edo bai, Tolosan ez da, salzaik, Kikeren perifili gabe. Zur nolik usten zu, Larraitz? Zurito katzen zu parte optimista nagoa batean. Bai, emaitzen ingurun. Ani, oza, oso, bai, oso kontentu. Nik usten dut beraiek firmatuko luketela prozesu hasi... Hasi berritan ez, hasi hauetan. Hogeita sei ez dago, gaizki. Ez, ez, oso... Baino, alere, razionalki pensatuta, espero duzu, beste zerbait, esan nahi dut. Hortxe da erronka ez, erronka da jende gehiago elkartzea urrengo... Bai, bai. Jende gehiago implikatzea ez. Bauzko baita ere errenterikoak, hor, eguneko amairukoa izan da parte hartzea, eguneko terdikoa. Pasaiak ebauzkeu, baizko baitare erroni. Pasaiak eguneko mezortzeko izan da parte hartzea, nire dauzkaten datutan. Bai, meretzi, bai, hori da. Erranin, eguneko gita laukoa, lauta laukoma zazpi. Nabarmen ikusten dena da, goraka, erritaren kopura goraka di joan neurrian parte hartzea ere, bueno, hori Kataluniako ikasgaiotako bat izan zen, Katalunian garbi ikusi genuen zizemat eta gora joan, orduan eta zailago dela jendearen gana, jende askoren gana
Tristez. Bai, aizkenen lanketare bai oso desberdina dalako, hiri handi baten auzoka funtzionatu beharra daukezu, eta irisgarritasuna ba ez da berdina. Tolosaldean bertan badaude, Orexaren kasuan, 182ko parte hartza izan du, Balearrainak 160ko, hoi oso parte hartze handiak, eta ikaragarria dira horiek ez. Bai, harri dago. Zuk izan zuzera metodologia aldetik, erresago da herri txigietan. Baina hori da ez, adiez, ja, eunekok aztuta ja esatezula bono bat olosa, bertane, 1246, horiek ja, bueno, beraien zarea osatuko dute aurrea behi da, eta ba, zenbaki absolutotan ebai... Bauzko baita ere, Larraetzuko datuak, parte hartzea hauek betiko dira, Larraetzukoak, 1148koa, ja, 1148koa da. Baiezkoa errepikatu duten, da uste, denetan izango da 1980-tik gora, ez, Larraitz? Bai, Larraitz, 14, 15 ingurretan ebiliko dira. Estigarrako emaitzak bauzkagu, behin betikoak, parte hartzea 1980-koa izan da, horre ere, baiezkoa 1986, bueno, tegin berezi duen baiezkoak ere, bueno, 1986-15, hori konstante bat izango da. Parte hartzea, ia 1980-koa izan da estigarragan, 19,19. No, eta besteak etorri neurrian, etortzen diren enean emango dizkizuegu parte hartzauek. Nola ikusi dituzu Larraitz? Ni esan dako ki, bai, ez nahi, sartu baizkenen. Prozesu luzea izaten da eta, bueno, baizkenen, ez dala egun bateko esamina. Gero honek bere frutuak ekarriko ditu, nik hola ikusten dut. Bai. Argi dago, nik uste dut, adibidez, Tolosan esan dugu, 26, 26, ez da? Tolosa batean. Tolosaldeak 31 duka, 31 ingurotan, eta Tolosako herrian, 26. Nik uste dut, 26 horrek dagoeneko erabakitzaren alde dago. Burujabea da, hori da, eta ja badaki zer dan, hori egikaritzea eta gauzatzea, beraz, horiek ja daude fijo, zenbait, eta mendik aurrea da, beste batzuk, mugimendu honek, beste batzuk bere ganatzea, ez da, edo gure ganatzea. Eta nik ez dakit kasu hauetan, bueno, ez tetelako behertea, baina nik iazko kasu bat dakit, bat baino gehiago da mutu zala, ez joan izana egun hortan bozkatzea. Eukiko dute aukera. Serioa, benetakoa, legala, eta eramen legala izango duena. Bai, bankarra izango dute, horiek. Urrako izango da, urrako izango eta herrietan izango da, orokorra, komuna eta gainera bankarra izango duzeken ez. Maitzal, hainez behiratzen aurreko maitzak, Goierrin 1987 izan zen, egia da, orduan Goierriko maitzak Zumarragaren parte hartze bajoak markatu zula askotan gertatzen da hori, Baliara bat eukizak izango zu, Baliara buruak entzen malin bauzu, Baliarako hiri nagusen entzen bauzu. Altu xamar ematen du, sartzen bali mauzu Zumarra gabezalako herri handi xamar bat horrek jesen duz. Bai, baina... Goierko dita zazpia, deba goienak eta marra, aramaiok nuko dita marra, azpeitek izatzu no soltua, horita emberitzi gila berrogeia. Bai. Etxarro gara nahiz izan zen horrekoa, 2000 eta malauen kotxe zate. Berrogeita, bai. Arrenko diagak uneko iruita bata, dimak iruita irua, izpazter. Ba, beste puntu bat, kotxe zate, adeiz den muneko bosketa nola berotu zen, fiskaltzaren esku hartzearekin, eta nola gainera autobus bat joan zen, fasistaz betuteko, bueno, fasistaz. Hemen ez dugu kolaguntzarik izan. Bai, bai. Eta gara Katalunian geroztik ez zuten debekatu bat ere, gula debekatzen zaitu ziren. Naten du Espainiako gobernuak orduan ikasi zula lekzioa garbi, ez? Kontuz, hauek ditutena jende animatu, jende berotu. Bai, hamen aizkenen normaltasun osoz India galdeketak, orduan, bai, alderdi hortatik behintzat. Hori gabe. Bai, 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 bai. Nozitzen egitezakegu kanpoko laguntzaren txisto hori, ez? Kanpoko laguntzaz dugu izan. Baina beti edo behar da gauza egitea... Ola, esko zerreta. Distorziori gabe eta iztindu aduzkori gabe. Olako erreakziorik beharrez izatea, ez da? Berezkoa izatea osasuntxuagoa dalako, ez da? Baina oso gizakumarena da, zatzez? Bai, erreakzioa. Kontra da reakzioa. Zio reakzioa. Bai, bai, eta askotan eskertzen da, ez da? Esan da, edo, bueno, behin baino gehiagotan esan da, bueno, horri esker, erreakzioa izan da, baina, bueno, nik ustez sanoagoa dela horrela funtzionatzea. Gugurea ingo dugu eta beste aiako idatzea. Berandu gozartu zarete, berandu gozartu konektatu zareten entzako, jakintzazue, gaur noski errikaldeketen inguruko saio berezitenea ari garela berria.com
eusen eta bi mintzakidek erritugula, Garbine Biur magistratua eta Larra Itzueldia gure eskudagoko idazkaritzako. Hori, berantuziago sartu zareten ontzako, aurkezpena indugu hasieran. Emaitzak ari gara eta etorri neurrian, ari gara emaitzak ematen. Nola ikusten duzu, pixkat aurrera joateko, badaudeia beste deialdi batzuk ere egin da aurten, maiatzean, apirilean, apirilean, mendi bihaztea, beste badatorrek. Zer duzu pixkat, zehaztu duzu pixkat datozenak? Bai, apirilean bin, etorriko dira, bai, Bizkaiko lehen eskualdea esango genuke, Busturiei aldea, eta gero Arrigorriaga beare bai, eta gero ja maiatzan zazpiko izango litzeke olatu potentea, ba, hor ja hiru buruz nabila, baina 300.000 biztanleko eremu batea iritsiko gineke, eta hor ja ba, esaleke Euskal Herriko kosta guztia eta Euskal Herriari irriparrea jartze marrazten hasiko ginekela, eta ba hori hasi Urola kosta, Azpeitik Intzun aurri, releboa eman eta Urola kostako herriek hartuko dute, gero Debabarrena, Lea Artibai, Durangaldea, Uribe Botroe, Uribe kosta, eta bai, baia koloreztatzen hasten da, eta Araban ebai bi herritxore bai, eta Legutio eta beste aizen aztu za. Eta gero, ekainean tatoz? Ekainean, Naparra tatozte, ekainaren 18, Bortzirik, Imoz, Basaburua, Mendialdea, Sakanako herri batzuketare bai, eta bueno, Naparroa behare bai, batxarriz gain, ja koloreztatzen bai, hasiko gara. Eta bai. Urrezko galdera, hiriburuak? Horrengoz, Ego Euskal Herria zari gara. Bai. Hiriburaz itzietu denean ez, itzengo dugu Ego Euskal Herriko lau hiriburuen. Hori ematen du 19 irako daula... Bai, hor, 18, 19, hor bide horri, ba, 18 irudikatzen dugu, baina, bueno, gure esku dagok hori dauka aldi berene, bai, malgutasun hori, testu ikururare bai egokitzen jakiten dugu, eta, bueno, irudikatu 2018, 2019, bueno, bai. Ustut, gure lankide Jokin Sagarzazuk atzo, gaur atzo argitatu berrian, Gasteiz daula, hegoaldeko lau hiriburuetan horretu, ez? Bai, horiek ja, denak dabiltzaia lanen, zena izkenen, lehen izan dut, ja, herritan urtebeteko lana bali ma da, batera kontu ja hiriburutan, eta horiek ja... Hori da garrantzitsua barkatu, moztea, azpimarratzea, hau ez dela, bi egun lehenago batzu bildu, jarri autosontzi batzuk, jarri karpa, poli bat, musiko batekin, galdetu herrian, zein edak izan sofaia jotzen, bueno, jose sofaia hemen. Eta hori da, izkenen, gaur batek horeretako pertsona batekin itzekien da, hori esaten zonez, prozesu honekin hasi zianen, zazpi laguntziala bakarrik. Eta, bueno, ba, gurditira inbartzala, eta hor bueltaka, bueno, ba, izkenen, ba, jende mordoska bat bildu dala, ba, galdeketa ubera itxeko, eta zeranko maiztasuna, bueno, ba, bi astez behin biltzen zea, gero ja lan apilatzen duan eran, astez behin biltzen zea, eta ja azkeneko txampan egunero biltzen zea, eta deno dauzkeu geure famili, geure lanak, geure tal, eta konpromezu hori ere bai, islagatzeko dala, eta hori zenbakik ez dute esaten. Zugar bine nola ikusten zu, hiriburuen erronka? Bueno, desafioa handia da, baina ikusita gaina parte hartzearen datuak, ez da, desafio ikaragarria da, baina nik uste iritsiko dela, azkenean hau da olatu bat, eta, bueno, ez dut esango tsunamia, baina bai olatu bat, eta dena bustitzen dijoana, ez da, eta iritsiko da, baita ere. Arrazoi demografikon gatik, hau hiriburuetan iraziko da, iraztekotan. Bai, hau, bai euskera bera baitena dena, hiriburuak edo... Horrela da, bai, garbi dago. Eta, bueno, nik ezakidana da, zer gertatuko da, EAN, behintzat, erkidego autonomoan, bueno, autogobernuaren inguruan, eta ponentziarekin, horrek nik uste garrantzia handia izango duela, nik gaizki ulertu ez badut, behintzat, asmoa da konsulta bat egitea, hemendik bi urtetara edo. Horaztetak ero legebiltzarrean. Orduan, nik uste dut horretea garantzia izango duela. Nik uste galdeketa hauek baldintzatuko dutela nola baita ere zen, eta maila oso
nahiko altua jarrita dago eta ikusiko dugu zen olako talka dagoen, ez da? Orain arte gure esku dagoren eskutik egin dena eta zera erakundetatikan proposatuko zaigunaren artean, bueno, hori dena ere ikusteko dago. Uste hemen aldagai asko daudela oraindik, ez da? Badakigu erabaki independentea dela, baina gurutzatu litezke bi bideo horiek. Gurutzatu esan dut momentu baten baita ere egutegia, batzutan litezke kontzientzia, egutegi kontzientzia batzuk. Bai, azkenen guzti hori hori bideratzeko dara aldire, bai. Bai, bai, bai. Baina baldintzatu ezakete ez. Zanet, gertaliteke instituzionaldetik, instituzion partetik esatea, bueno, hemen serio hau da eta beste hau ez da serioa, hemen benetan, benetako serio da legebiltzarran adostutako testu artikulatu bate gainean, gero herritarrei, gainean batzak, Gipuzko, Bizkaia, Araban gainean esartu gulitzake, parte hortan bakarrik sartzen dutan. Bai, hori bai. Bai, baina, bueno, elkarra alimentatuko da, elikatuko da zerbait izango dela eritzen zait, zenen batera jungo da zerbait. Eta ikusi behar da hori, erakundetatikan, erakunden gandik zen nolako aukera ematez zaigun, ez da norainoko aukera ematez zaigun erabakitzeko, benetan, pixkat, edo ez. Bai, eta nik pixkat hortan ikusten dut herritarrak aurretiko atzela. Horregatik esan dut, mugimendu honek baldintza dezakela bestea zen, eta herritar asko, ja, ohitu geha erabakitzen, buru jabetasuna gauzatzen, eta bueno, oso atzeak kaegi ezin dute, atzeagi ezin dute, egon erakundek, ez da? Ekuste erronka horri ere erantzen beharko diotela. Iruditzen zait, ez da? Gaini naiz oso inoxente alde horretatik. Gainera, legebiltzarreko testua dauka bere prozedura ez, legebiltzarrean onartu ingo da, gero bozkatu ingo da, gero hori bide konstituzionala segitu ezkero Madridera eman behar da, Madridengo da bi aldetako batzorde bat, Gasteizko ordezkaritzat eta Madrideko negoziatu beharko dutena testua, eta gero inbarko duna inbarkuna Madrileko parlamentuak onartu. Madrileko parlamentuak onartu. Baina, hemengo galdeketa hori izango da momentua, ez da, unea. Baina, gero, kapakizu Katalunian zerretatu zen. Gero da prozedurat, gero eraman baruzu. Guk egingo dugu gurea, gero ikusiko dugu zer gertatzen. Bai, badakigu. Hori ere, gure jabetzarik eta izango da. Nahi eta jarri dute, prozedura horretan nahi eta jarri dute. Baita, izango da baita ere, niretzat. Nahi eta jarri dute lehen debizi bozketa bat hemen, eta gero hemen bozkatzen dena eramango da Madrid. Baina Madrid prozedura da, enbar dela batzorde bat, bi aldekin, eta gero bernegoziatu behar dela, ja bozkatuta hona, hori prozedura aldetik. Bada buru jabetzarik eta bat egiten dena aurretik, hemen egiten dena, baina gero bere garaian Suarezek Gariko txari esazion bezala gazteleraz ikusiko dugu elkar San Jeronimo kalean, hemen onartu zuten testu bat, autonomizatu zuten testua, ura Madrid negoziatu barra zion, adieraziz Suarezek Gariko txari hemengoa gehiegi jasotzen zula, eta zo espresio politia da, ezaguna da gazteleraz, Janos Veremos en San Jeronimo, ikusiko dugu elkar San Jeronimo. Bueno, eta estatu Ibarretxek bultzatutako estatutu berriarekin, ikusi gendun San Jeronimon zer gertatu zen, ez da? Baina, bueno, nik uste dut, gero ikusi beharko dugu, hemen egingo den, ustez egingo den, galdeketa horretan ematen den emaitzarekin zer gertatzen den, eta benetan San Jeronimon hori baliorik gabe usten badute edo zepilatzen badute, bueno, ba, ikusiko dugu hori ere guk zer egiten, horrekin zer egiten dugun, ez da? Eta gure buru jabetasuna nola gauzatzen dugun, hortik aurrera baita ere, zen eta nik espero dut ez gertatzea Ibarretxeren, bueno, zera, proiektuarekin gertatutakoa, proiektua ez, bueno, legearekin gertatutakoa, ez da? Zen eta orduan gertatu zen San Jeronimon, muturrean emantzi gutela, zepilatu erabat, gilotinatu egin zuten, azkenean atearekin muturrean jozi guten, eta, bueno, etzan erreakzio politikorik izan hemen, gila da, hor hil egin zan proiektua, hor gerintu zan, eta nik uste dut hor, hoi bigarren aldiz ezin dela onartu. Itzuli gaitezen gure herri galdeketara, bestela joan gara Gasteizko legebiltzarra eraino, eta itzuli gaitezen, ora, zein aurrek usten duzu Larraitz estatuaren, horrengoz estatua dago zez, pasatzen utzi, eta, bueno, erabaki du lehen zantugun arrazoien gatik ez berotzeatik eta ez girotzeatik ez parte ez hartzea, nire lehen batek izango luken bezala dago San Fermetako korrekalariak bezala estafetak alean ez, jarri hola paretaren kontra eta utzi zezera pasatzen, baten du, uste duzu bideo estrategi segituko duela, edo ja hiri buruetara guazenean
Ez dakit, nik horri, ez dakit, gugure egin behar dugu eta guguren jarraitu. Bueno, hemen dagoen eskarmentu handia dago, ozera, Katalunian gertatutakoarekin, ez da, nik uste dut horrek behintzat markatzen dula bidea edo hobeto esan da, esaten du ze bidea ez dan jarraitu behar, momentuz behintzat, eta nik uste dut erakundek parte hartzen ez duten bitartean olako prozesutan, galdeketetan, nik uste dut bidea nahiko garbia dagoela, eta zabalik dagoela. Kontu alderik egin da, ez da erabili edekuntza ofizialik, udal bulegorik, ez eskolarik, ez kalean ikusi ditute, Telosan ikusi ditute, batzu zeuden, Eliza baten ondoan zeuden, Arrameleko Eliza baten ondoan zeudenan. Plaza Grandan, Triangulo nebai. Triangulo zeuden, Tolosan, beste herritan ere. Baina udalak nik uste zitzakela karpak eta ez dakit udalarenak dian zianean. Baten duen ikuspegile bat. Baina mugimendu bat da eta edo zinek eskatzen badu. Fiskaltzari kendura izizkiola eukitzaken tentaldi guztien argudio kendu ez. Bueno, ezkenen galdeketa beraie baino udalei beraiei bai, beraiei iristen zaie eskutitza eta bueno, hau aizkenen herritarrak antolatzen duen zerbait da. Hori da. Autogestioa da, azken finean, geuk autofinantziatu barra da auke geure galdeketak eta... Horentxe daukazu aukera dira eskatzeko, daukazu hogeita hamar segunde, dira eskatzeko eta esateko hau garestia dela, hau ez dela broma eta garestia dela. Hori da, eta saretzea, gure esku dagoen bai, saretzeko aukerare badaula, eta izkenen guzti honek bere proiektua eta bere proiektua izan dezan, ba, dirua behar dugu, hori de bai hola da. Emaitzak etorri zai gaude, uste genuen, programatu genuen, telebista saio behatzi tala ordenetatik hamar eta lanetara emaitzak azkarra gotorko zirakon, ematen du mantxotzen edela, jakintzazue, emaitzak etorri ala gure berria.eus webgunean, hango grafiko, tan azalduko dela, baina horrenko segituko dugu aberre maitzak gehiago datozikun komentatzeko, ez zeigu sartu. Bueno, erran indaukagu ez, eguneko goita laukama zazpiko partartzea, hori etorri zeigu. Lau mila eta piko bai ezko, lehen pentsatun esatun neurritik ez, behin jendea animatuz gero partartzen jartzen du, bai ezko maten, baina partartzen bai ezko maten du. Baina eguneko goita lauko zazpiko, faltatzeko behin dike emaitzatzu. Emaitza batzuk, batzuk adearenak Tolosako errenterien esate uneko mairua, Lezon uneko gita bostekoa. Oiaztun edauk oso altua. Bai. Uneko berrogeiko, ez? Oso altua da, konparatuta. Asko urbildu da, oiaztun ebalko alako ia tamaina, dauk erriko puru, erritalko puru ondizamak bat. Asko urbildu da. Oiaztun bera, ez? Bai, oiaztun bai, ez da iritsi. Bai, bai, jokero pasaiak emezortzia. Horrek emale ezak ebizkata atentzio igual pasaiaren kaso. Bueno, herrietan kompozizio soziologiko gau alka zer ikusi, ez? Hori garbi da. Zalantzari gabe. Izpilu bat emango da zeurazki, eta zeurazki hautezkoentetan daren lituzkenen maitzak eta gero lituzkenen artean. Baingo galdeketa honetan ebai, saiatu geha ikusi, bueno, ekainen eintzen galdeketatan, ondorenea, ba, azterketa bat eiteko ere ez genduzken datu soziologikokin, zein etorri da bozkatzea, zein izan etorri, adinetako etorri den, oraingon bai saiatu geha datu bilketa horiek eiten mai eta etorria da, bueno, ba, emakumezkoa, gizonezkoa, adinontakoa, eta hori datu horiek baita jungea biltzen. Tolosan esu biso esan barri izan dira, nahi ziate galdetu, gara baina zuri galdetu zuten. Baina karneta zeukaten, majo. Ez ziate bozkatzen utzi, enarekin, gauza zer... Nik espainola eraman dut, baina gauza zer, espainola hautezkundetan, eta Euskal Herrikoetan, bueno, Gasteizekoetan, udal hautezkundetan, Europarretan, denetan, eman lehenzake botua. Enarekin, eta esan diate ez ezin nuen lanban, eta... Baina hor, errolda dago, zegoen, beste hautezkunde ofizialetan errolda dago, eta hor duen kontrola badago, eta nik uste dut... Kasu honetan ez dauk egin errolarik, hori da. Kontua ez da. Okerrala gainera nire kasuan, hilobak ez zitela utzi. Ez zautzen ez duen batek, hilobak berak ez zitutzi botamaten, no nik etxeko konduket, jartzei importari ikuslei baina. Bai, esan nahi da baita, ena... Eta ze esperu zuen, zein baitza esperitu zuen? Azterketa soziologiko hortatik edo datu bilketa hortatik. Tresna bat izango da ez, segura tresna bat zerretarako. Eguardi parte arte gazteria falta zan. Ondo, karo. Ez dakitela da, arratsaldean jundan edo ez dan.
eta gunetan ebai adiez, gero adineko jendea ere bai, ba, 100 urten bueltan dabiltzanak ebai, 80 bueltan dabiltzanak ebai, gutxi batzuk, baina horiek ebai jondia, eta nahi horiek bereziki unkitu itxen haute zen, hola doaz, eta... Horientzat oso garrantzitsua. Oso, bai. Oso. Eta nahi izatezula adolea, eta... Horren zai izan... Horre eta, oza, Errenterin ebai tokatu zait, bat oxigeno makinarekin jutea bozkatzea, eta... Bai, ba, olako historik, bazenbakik esaten ez dutenak, olako gauzak ebaita badaude, eta... Eta segurazki hautezgune guztietan bere haiena anedoktatxoa izango dutela. Zure bine bozkazu gazteak etxean, zuituten gozara gazteak kudeatzen edo... Kudeatzen ez. Baitatzen eroi. Ikusten. Kudeatzen eroi. Ama zaren altetik. Nola ikustu duzu gazte horien nola motu batu litezke parte hartzeko? Ze horien dira etorkizuna. Zerrat ikustu duzuek gazteak ezeketan ez dute ikusten definitiboa dela eta horun gazteak esatea, bueno, usau, ze, egia da, adin aldetik, antolatzaileen aldetik, eta badu adin bate, zer, falta da, zein, bueno, detektatu duzu zein den falta den klabe hori gazteak animatzeko? Nik Tolosan... Bezperan debekatu behar dira musika kontzertuak eta holakoak eta parrak edo. Baina arratsaldea luzea da baita ere, bai, aukera batzatzen zira karte. Ez dakit, ni... Baina adin franjatan baiez parte hartzean diagoa izan berrogei, berrogei, irurogei, hogei berrogei baino, ez? Bueno, baina... Izitatzen beharko litzatik adibidez, beste hautezkundekin, ez dakit, ez nik ez nuke horren... Ez dain ez hautezkundenen barruan, konparatzea, berrogei, irurogei, hogei berrogei. Gero kopuruna eta hori azterketa horiek ebai ondo eguneko eta jumarko zana. Instinto femeninoak esaten zuen? Ez, nik ez nuke jak, ez nuke esango, ez nuke esango. Eta gaina Tolosan, barkatu, Tolosan adibidez, antolatzaileek, osea, taldea oso gaztea zan, adibidez. Nahi dut, eta parte hartzea baita ere maietan ikuste zan jende, gazte jendea. Nik gaur ikusi ditut hiru mai. Larramendi, Beaztubi eta Triangulo. Eta hiruetan zeuden jende gaztea. Denetik zeuden, baina jende gaztea ere bai, gazte jendea. Eta adibidez gero, Triangulon arratsaldean Tolosan egin den jaialdian eta baita ere, ba, bueno, nire semi gaztenak pintxatzezun, esan nahi dut, eta implikazioa bat zegoen, ez da? Bueno, hori etxin da, estrapolatu edo, baina, bueno, nik uste, bai, benetan, antolatzaileen artean behintzat, gazte, jende asko zegoen, proportzionalki asko. Ez du gaipatu begiraleak, begiraleak, zein da paper nagusia, nondik etorri diren, gure kasuan? Erren goletan, eta zer den haien paper, zein den haien paper nagusia, zer egitekoa? Bueno, aizkenen galdeketa bakoitza bere begiralde taldea izan du. Ez dakit esaten beste eta nola ibili dian, zerrendak eda ikusi ditut eta baina, bueno, ez naiz gelditu eta... Epatu zu lehenago Ernest Maragall, hori izan zen, hezkuntza sailburua Kataluniako bi gobernuetan, bai Anaia Pascal zenaren lehendakari eta baita Montillarekin, eta horrein okaz balen bera, Eskerrarekin, hau da, eurodiputatua Bruselasen. Bai, aipatu dute gero azkenen momentu, bain momentu ez da partekatu indala, eta bain momentu honetan... Bueno, gertatzen da, Eskerra nola joan koalizion, gero bost urte horietatik ite dutena da, bai, gero haien artean, galegoken godira tartean, edo igual, eakoak ere igual tokatuko zailako baten, bai. Bera, gero Eskozesa elein baita egon da, eta gero italiar bat baita, gero Joxerra Bengotxea hau iratzoa da. Iratzuko irakasua. Eta gero nineu beha eta hori naiz, pixka nik gehien bat, begiratu eta ikasteko hori bai, urrengo datozten nahi, zego mendioa emane bai, eta zer bai, eta lehen aipatu detena oso oso gustora jundia eta oso iritzi onakin jundia, antolak eta ninguru. Haien lan nagusia zein da, begiratzea gauzak ondo egiten diela, eta bat, ez da, iruzurak ez da hola, nola egiten da hori? Bai, aizkenen batzorde desberdina daude gune bakoitzen, bi jarraipen batzorde daude, momentu oro ez, baina guneko jarraipena haitzen duna, eta gero eskualdekoa dau berme batzordea, aizkeneko hitza aizkenen berme batzordea daukala, eta begeira lehena behak eta lan bat da aizkenen, ondo da biltzen, ez da biltzen, prozedura ondo jarraitzen den, ez den,
eta, bueno, pixka planketa hori. Ba, nik uste interesgarria dela zeren eta inolako erakunde publikoaren parte hartzerik ez dagoen horrelako prozesu batean oso garrantzitsua da bermatzea horren seriotasuna, eta, bueno, hoi, ba, berme guztikin egingo dela, ez da, eta nire bota ematea jo nahi zenean, ikusi dut, nola egiten zen, eta bar, eta nik uste dut begiralek horrelako zerbait egin, bueno, bai, bai. Egin, baina egingo zuten, bueno, ba, hoi, kontrolatu nola egiten da, zen nolako norberaren intimitateat, bueno, dena, bai, hori da, edazen bai. Hauteskundetan egiten dan, ea, gune, moduan, guneke, kontrol guzti horiek, bai. Benetan ematen direla hori bermatu eta ziurtatu, bai. Uste dut. Gunea egoki zen prestatuta, adibidez, sistema informatikoa etzen momentu hortan ebai nola biltzen haizean bozkak eta iriki eran ebaian neondia, iriki baino lehen aurretik bildutako bozka guztik sistema informatikon sartu dira, gero ziurtatzeko egunen bertan jundanak ba, etzola aurrez bozkatuta. Ja, hori da, oso importantea zen. Eta ni baina adibidez, ona etorrein naiz, baino itxiera, gune bateko itxiera zijoazen baita, eta bertako kontaketa ikusi, eta ondo egiten dan, edo ez, eta hori... Bukatzen joan behar dugu, eta eman dizkizu, baina asko datu gehiago zein dizkizu eman, zer baita arazo daude datuak hartzeko orduan, edo ekartzeko orduan. Oraintxe sartu zegu, oi hartzungo boton datuak, 3.300 baiezko, eta ezkok 45, txuriak 44, bueno, ematen du. Lehen esan dugu, oi hartzunek eman dulare altua ez, zeneko berrogeia esan dugu, bueno, orain tarro zaizkigu datuak egitez gozatuta ez. Eta gero, Kataluniakin konparatzen balin badugu, bueno, gaurko datuen bat azbestoko uneko italauko da, behin-behineko datu horren dik, zetatuak era bat sartu horri, baina euneko italau, itabost ingura emiliteke gaurko orokorrean, egon diren, aipatu ditugun egon da bat erri horietan, egin dako, herri bozketa horietan, euneko italau, itabost ingurukoa izan diteke. Horrein arteintako galdeketak Euskal Herrin euneko itamarra eman dute. Beraz, bat azbesteko gaieti da bilo horrein ratakotan. Eta Kataluniako keman zuten euneko hogeia, baina Katalunian daude sartuta hiriburuak, eta horrein dikemen ikuizko defasortan. Elitzatek segurazki ez dira konparagarri Kataluniako dato definitiboak, horrein goz, guari gara hemen segurazki etxarri garanaz, herri txikietatik, tartean, herri ondixiagoa dauzkaten, baiarak hartzen ari gara, eta gero ematen duia jonga garela, hiriburu izan gabere, falta dira herri ondi asko. Falta da Irun, falta dira Ibar, falta dira Barakaldo, falta Sestao, falta dira... Gaur rindeu baita salto hori ez, ba... Iaz Arrasate izango zen handina, 20.000 inguruko. Txikitatik Ertainetara ja ez? Bai, eta orain ja, bueno, gaur Errenteri horretakin, bai, 40.000ko batea baita salto egin da, eta bai, eta udazken aldea, ba... Bai, horretu gaipatu dut ezin dira horrein diketatuak erabat konparagarriak izan, Kataluniako egin, ze Katalunian euneko goi hauetan sartu daude herri handiak, eta gainera petzuko zaurria, Katalunia dauzka, askoz jende gehiago dira, eta gainera dauzka, hiriburu aparte, herri handi askoz. Bai, hola da, baina nik uste dut baita ere Kataluniako datuak hartu dira, nik uste dut denbora luze bat, bueno, luze zabal batian. Hain iritsi ziren bostean dapiko herri galdeketa itean, bostean dapiko herri galdeketa inzituzten. 2 urtetan uste dut, baina nik uste dut bazegoela da ordurako mugimendu oso potentia ez da. Nik uste, espero dut behintzat, adibidez, urrengo urtean edo hemen dibi urteta, hiriburuetara iristen denean, iristen badare, espero dut izatea, nik uste, emaitzak izango direla, ez dut esango oangoak baino hobeak, baino oain izango liakenak baino hobeak. Eta nik uste, prozesua aurrera doan neurrian, herritarron parte hartzearen, nik uste, aurrera, aurrera joango dela, indartuz joango dela, horrela pentsatzen dut. Eta nik uste, olako egunak eta bihar honetaz, gaur gauean eta bihar honetaz eta ez, eta hitz egingo denak nik uste garrantzia handia izango duela. Eta importantena da, denon gan sortzea horrelako boto emateko grina hori. Aero buru jabe izateko, aipatzen zuen, persona buru jabe izateko. Bai, nik uste dut,
Hoi dara importantena, ez da, herria burujabea ez da inoiz izango herritarrok ez bagea burujabeak, ez da. Eta bestela nahi zait horrelako herrik interesatzen. Hamarrak eta laurden dira, eta bukatzen joan behar dugu, Larraitz, azkeneko balorazio bat, eguna pasada, nahiko ez da badatu dugu, orduetxe horretan ezkara isildu. Balorazio bat, eta gero, ez izuz galdetu iparraldez, galdera hori askotan ingo du jendeak, horrengo zari gara beti ego aldea zitzaiten, berezik Gipuzko Bizkaia eta Gipuzko, zuke aipatu zuen, oso irudi politiak asko gustatu zait, kostaldeko irrifar hori ez. Naparro horrein dator, Naparro geroxeago dator, eta iparralde, ze, zu galdera txiki bat iparralderi buruz. Ez, iparraldeke ez da guntzatzen, ez da guntzatuan egitea. Bai, bere ritmo ondoa, bai. Beti, bezala. Bai, bai, horire torriko da. Baina orain naizkenen bere elkargokin eta beraien pauso handoaz eta... Zure balorazioa, gaurko balorazioa? Ez zantekoaren labur gura baten edo? Ba hori... Horantxe eskatu dirua, eskatu afiliazioa, eskatu nahizu guztia. Urrezko minutu da daukatzu. Horzen nire arpegik esaten duela, baita alde batetik nekea eta beste baldetik an... Poza. Poza, bai, bai. Garrine? Bai, nik... Nik bukatuko nuke hasi naizen moduan, ez da eskubideak erabiliz egiten direla. Eta gaur erabili dugunok, daukagu erabakitzeko eskubidea, lortu dugu, guretzat erabakitzeko eskubidea. Hoixe, hoixe dagunak eman duena, eskarrik asko Larraitz, eskarrik asko Garbi, eskarrik asko zuei ere, guri begira unzareten guztioi. Zorionez, olako gehiago izango dira, burujabetza ariketak izango dira, berria.eus eta berria taldea, ariketa horietan egongo da urreneko lerroan alduen indar guztia jarriz informazioan. Eskerrik asko, nahi zuen arte, plazer bat izan da zuekin urduetan partxakatzea, eta urrengo arte. Ondo izan. Ondo izan. Eskerrik asko.